Gu printzipioz UEU ezagutu dugu eta mantendu dugu denbora guztizan erlazina unibertsitate arloan edo, eta guk bereziki uste dut aipamen berezi bat inbierdotzagula UEU beti Euskal Natura elkartearekin gure kasuan mintzat eduki duguen erlazio horretan. Bai, azkenien Euskal Naturakin hasieran hasi ginen parte hartzen Euskal Naturan eta harreman zuzena deko UEUkin, eta gero irakaslien bitartez bai, moten dien ikastaro guztixek diela eta. Bai. Aurreko sailburuek aile gauzan momentu bat, baina ezin zabiela jarraitu, sailburutza horrekin, eta guk erabaki gainen aukera polit bazala, azkenien UEUk emototzu aukera, nahi dozu zen ikastaroak antolatzeko eta jente asko ezagutzeko, eta erabaki gainen aukera polit bazala, gure momentu ezala lako gauzak antolatzeko. Hori da. Guretzat nik uste gutako hirurontzat oso etapa politxa izan dela, eta hortik nabarmendu beharko baginun zeo zer izango zen, gure artean eduki dugun lan taldetza edo taldeko lan horretan, eta gure aldetik behintzat oso esperientzia polita izan dela ikastaro desberdinak antolatzea, jende desberdinarekin elkarlanean ibili ahal izatea. Disiplina desberdinetako jentea ezagutu eta batera lan egiteko aukera. Disiplina berdinak eta azkenien gure arloko jente desberdina ezagutzeko aukera bai. Nik uste holan igual ikastaro kutsunen bat gogora ekarri beharko bagendu izango zala guk UEU eta Euskal Naturaren arteko binkulo hori sortu zaneko lehenengo ikastaroa. Eta izan zala, akordatzen Urbasanen ginuan argazkilaritza ikastaro baten hola udazkinean dana edurtu da superregoraldi txarra eta izan zala afalostien, zerbeza batzuk hartzen, eta hor izan zala lehenengo aldizea nik behintzat ero guk behintzat ezagutu genduala UEU eta Euskal Naturaren arteko lotura hori. Eta gero bestaldez antolatu dugu zenien topak eta pebai, naturzientzien topaketak lan handia da, laia bete askoko lana, tentsino handia, baina gero ikusten dozu nien ondo urtetan dala eta jentik zelako harrera dekon eta zenba jente agertzen den, oso polite da hori ikustia, ondo urtetan dala. UEUk eskaintzen dauz maila altuko ikastaro desberdin asko, oso dibertsoak, eta guzti horrek emoten dago aukera jakintza gehiago lortzeko, baina bestalde harreman sare hori handitzeko, ezta? Bai, eta oso gauza importante bat tala gaur egun, azkenean gaur egun zientzian alorrian dagoen dana, eitzen da inglesez eta ematen dau derrigortuta egon berzarela inglesez bai jakitxera, berbaitxera, ulertzera, perfecto. Eta UEUk ematen dago euskera, aukeria hori dana euskera salbidetzeko. Bigarrenian egon ginen. Bigarrenera joan ginen, Iruñara, eta oso esperientzia polita izan zen, ez? Uste gaino, zaila iruditzen jakun disiplina desberdinetako jentiek zelan lotu aldan, eta oso aberazgarri izan, oso polite alde horretatik. Ikusti jente desberdinak zer egiten dagoena, zelan lanak lotu aldean. Nik uste orain dela urte batzutatik, orain arteko garapena edo aurrerakuntza oso handiz izan dela, eta hori lehen komentau dugu, izan dela jende voluntarioaren lanari esker, eta klaro, euren, ez dakiz, dauen erronka nagusizia izango litzateke horren jarraitzea, eta behintzat minimo moduan berdina lortzea. Eindako lana mantentzea. Aukera desberdin asko moten dauz. Ez dakit, balen esan dugune, jente ezagutu, gauza berriak ikasi. Eta gube orain tesis jamaitzen gauz zentzu batzutan formain gara, baina nik uste dut UEUk gubizok, beste zentzu askotan ere formakuntza eta formakuntza hori jasotzeko aukera eman izan gaitzula.